Nola ikusten dugu euskaldunok euskaraz ez dakien politikari bat euskaraz hitz egiten entzutea? Badakizu euskararen aurkako erasoak areagotzen ari direla epaitegietan. Baina gure politikariek ongi erabiltzen aldute euskara. Ez dakizu ez zenbatek esan didaten, oye, tradúceme esta frasecita en euskera y yo me la aprendo y la leo en el discurso. Zertarako? Hori alda euskara babesteko okurritzen zaigun modu simbolikoa. Behartuta egingo bagenu bezala. Esaldi bat euskaraz eginez, euskal babesle ofizial bihurtuko garelakoan. Zuk nola ikusten duzu euskaraz ez dakienak euskaraz egitea. Adibidez, Maria Etxebitek. Bueno, eta beti dago naiz eta jakin, arazotxoak izaten dituena. Euskal ekonomiaren hazkundeak aurre ikusitako desaceleración, ¿vale? Edo naiz eta euskaldun berria izan, atope motibatzen dena. Bob Esponja ikusteko, Nafarroan hori da hauen helburua. Ez da pentsatu, estrategia politika badago. Atzean eta ikusiko dugu. Meritoa du, Euskal lurraldean, politika egin nahi duen orok, euskara maila minimo bat izan beharko luke? Eskatu egin beharko litzaioke? Eman zure iritzia. Ale, agur.